Kaixo maitiak, zer modu zaudete? Nola joan dira udako oporrak? Dagoeneko, bai, heldu zaigu udazkena eta berarekin eguneroko ohiturak. Badakizu ez da, eguneroko ohiturak dira. Ba, eguneroko saldu beharra, ikastolara edo eskolara joan beharra, lanera, presak eta korrika. Maitiak, ba guzti hori presak eta korrika ez egiteko, aholkutxo batzuk emango dizkizuet. Lehenengo aholkua, garaiz esnatu, denborarekin gozaltzeko. Badakizue, gozaria dela jatordurik garrantzitsuena, maitiak, eta denetarik jan behar dela. Bigarren aholkua, otorduak aldenean familia artean egin, horrela elkarrekin hitz egiten dugu eta telebista itzalita izan behar dugu. Hirugarren aholkua, burua ere elikatu beharra dago, bai irakurri, marraztu, eta musika entzun eta dantzatu. Mugi zaitez, bai laugarren aholkua, aprobetxatu mugitzeko, oinez lekuetara joateko, kirola egiteko, lagunekin kalean jolasteko. Bosgarren aholkua, ez egon denbora luzean eserita. Altxatu ipurdia hortik. Telebista eta ordenagailua denbora mugatuan erabili. Seigarren aholkua, 9-10 ordu lo egin. Eta 11 egiten badituzue, hobe, bai, horrela behar duzuen atxedena hartuko duzue. Hauek izan dira maitiak, hilabete honetako aholkuak, eta badakizue osasuntzu bizitzeko, sekreturik handiena. Egunerokoiturak maitasunez da laitasunez egiteak dira.